Denkatua zu, emakumeen artea, habe denkatua zure semea Jesu. Zu jaunartzuaren ate, argiaren egon leku, Virginia zuk emandako semea gaitu salbatu. Denkatua zu, emakumeen artea, habe denkatua zure semea Jesu. Bakearen jangoikoak santu egin zaitzatela, eta errurik gabe gorde dezala zuen izate guztia, zuen espiritua, zuen anima eta gorputza, Jesukristo gure jauna datorren arte. Jesus jauna, bai atoz, Bere ama eman zigun jaunak. eta bera dugu gure babes eta itxaropen. Senide maiteok, bederatzi hurreneko 6. egunak gure elkarteetara eraman gaitu. Gure parrokiak, gure erlijioso zenitartea ditugu gogoan. Berri honak elkarte bokazioa bai du. Bokazioa elkartean esaten dugu gaur. Badakigu gure elkarteak ez da biltzala modu oparoenean. Gure eskasiak eta ezinak handia dira. Baina berri honak elkartea eskatzen digu. Ahalegina egin beharra daukagu. Alde batetik, gure elkarteen evangelio sena berritzen, eta bestetik, gure elkarteen pobrezia berri honez pozten. Zer egiten dugu gure elkartea benetan biziak izan gaitezen? Otoitzaldi honetan gure esperantza indartu behar dugu. Apostoluen eginetan, Maria otoitzean ikusten dugu Jesusen ikasleekin espiritua eskatzen. Gaur ere gurekin ari da gure elkarteentzat espirituaren bizi berria eskatzen. Kanta dezagun bada uste honez eta esperantzaz. Ama ospatzen, zaitu goro, zure semea eman deno. Makure zazu jauna belarri hori, entzuna zazu. Gizagaxo eta behartxo bainauzu. Jainko zaitu errukin nitaz jauna, zuri deiezater gabe ari baina. Ala ezazu morro jonen anima, zugana bainago jauna nire anima. Ona baizera jauna eta deitzen zaituzten guztientzat, oki nahi ez bedea. Entzun jauna nere otoitza, aditzene eskariaren gotza. Egun larrian deikari nauzu, entzungo bainauzu. Zurekin egorik ez da jauna jainko eta
egin dituzun atzerri guztiak, etorriko dira jauna zu jaunestera, eta zure izena ospatzera. Handia zera eta mirari gire, zu bakarrik zera jaiko. Zure bidea erakuse zaidazu jauna, zure egian ibil nadi. Emaiozu leialtasunan ere bihotzari, zure izenaren beldur izan dadi. Goretxiko zaitu bihotz oso, jauna ere jainkoa, beti ospatuko du zure izena. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldietan, gizaldietan, amen. Ama ospatzen zaitugu zure semea emateko. Doan zuzena gorakari, jaunak baitzaitu zuen izaren amaiari. Jauna bihotz ez dizkizut eskerrak emango, nere hitzak entzun dituzulako. Ere ziegiko dizut aingeruen aurrean, aurkeztuko naiz zure jauretxe santua. Eskerrak emango dizkiot zure izenari, ona eta leiala zeralako. Zure hitzak baino zure izena, egin jauniako. Hotz egin izunean entzun ninduzu, eta nere bihotzean kemena indartu duzu. Eskerrak eman bezaizkizue jauna, lurreko errege, zure ahoko hitzak entzutea. Ospa bitzate jaunaren bidea, haundia da jaunaren dirdaia benetan. Benetan garaitan jauna, urrinari dio begiratzen, arroa berriz zurrutik du ezagutzen. Larrialdian nabidela zu bizkortzen nauzu, nere esaien azerreen aurka eskua didazu luzatzen, eta zure eskuinak nau salbatzen. Urratuko du jaunak nere alde hasia, betiko dago jauna zure maitasuna, ez dezu ikusi zure eskuz egin duzuna. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti,
apostoluen eginetatik. Apostoluak Jerusalemera itzuli ziren Olia menditik. Mendi hau Jerusalemdik hurbil dago, kilometro batera eskaz. Etxeraturik, bizi zireneko goiko gelara igo ziren. Ona zein ziren, Pedro eta Juan, Santiago eta Andres, Felipe eta Tomas, Bartolome eta Mateo, Santiago Alfeorena, Simon Zelote eta Judas Santiagorena. Guztiok, emakume batzuekin eta Jesusen ama Maria eta anai Arrebekin bihotz batez otoitzari emanak bizi ziren. Jaunak esan. Eskerrak zuri, jauna. Gaur egun, Eliza erakundea susmopean aurkitzen da. Susmo horren arrazoiak batzuk topiko hutsa dira, baina beste batzuk zoritxarrez ukatu ezin daitezkeena dira. Garai bateko gehiegikeriak ordaintzen ari gara. Beste aldetik, Eliza onartuarren, jende askok bizi duen sentsazioa da pasamortuarena. Erlijio praktika utzi dute askok, gazteen artean gehienek. Elizak ez du erakartzen, ez du inolako interesik sortzen. Eta Eliza honek, gertatzen ari direnekin, batzutan eskandalu ere sortzen du. Baina beste ikuspegi batean jartzen banaiz, eta Jainkoaren bihotzetik begiratzen badiot, Jainkoak maite duela ikusten da, eta Eliza doain ikusgarria ere bada. Hitzaren eta sakramentuaren doaina Elizan ematen zaigu. Guk ematen dioguna baino askoz gehiago hartzen dugu Elizaren gandik. Santuen konpainia gozatu ahal izatea, batez ere Mariarena. Mariarengan eta santuengan ikusten da zer den Eliza bere sakonean eta Jainkoaren bihotzean. Eta gerora zer izango ote da Eliza? Ba, seguru aski, talde txikia izango da, gutxiengoa. Jesusek zioen bezala, hartalde txikia, legamia, mostaza hazia. Eta orain baino garbiago, pobre izatearen zoriontasuna biziko du. Ederra zera Maria, Ederra zera Maria,
Senideok, jaunak berri onaren elkartera bildu gaitu bere deiez. Gure elkarteen alde egin behar dugu otoitz, elkarteok sufritzen ari bai dira. Jaunak bizi berri gaitzala zenitartean. Maria laguntzaile hartuta, eskadezagun bizipoza gure eliz elkarte guztientzat. Ez da esan dezagun, jauna, bedeinka itzatzu gure elkarteak. Jauna, bedeinka itzazu gure elkarteak. Jauna, gure herrietako elkarte txikientzat egiten dizugu otoitz. Ez dezatela etxi. Biztu eta indartu ditzatela beren ospakizunak eta otoitzaldiak. Jauna, gure elkarteentzako ilusioa eta espiritua eskatuz esaten dizugu. Jauna, bedeinka itzazu gure elkarteak. Jauna, gure elkarteen animatzaile diren apaizak izan nahi ditugu gogoan. Emaiezu gure apaizei ilusioa eta adorea. Zerbitza ditzatela elkarteak eta horretarako behar duten laguntza izan dezatela. Gure apaizak gogoan ditugula esaten dizugu. Jauna, bedeinka itzazu gure elkarteak. Jauna, kristau laikoen alde ere eskatzen dizugu. Elkarteetan parte hartzeko erantzukizuna beren gain onar dezatela. Zor zaien lekua aurki dezatela elkarteetan. Gure laikoentzat bizipoza eta kristau arnasa eskatuz esaten dizugu. Jauna, bedeinka itzazu gure elkarteak. Jauna, Maria ikasleen erdian otoitzean erakutsi diguzu. Otoitz espiritua eskatu nahi dizugu gaurko kristauontzat. Gizartean berri onaren testigatza garbi eta argia eman dezaten. Munduan otoitzean ari zaizkizun guztiekin bat eginda esaten dizugu. Jauna, bedeinka itzazu gure elkarteak. Jauna, zeure jarraitzaileen elkartera bildu gaituzu, han elkarrekin bat eginda berri ona bizi eta iragarri dezagun. Jauna, zaude gurekin eta egin gaitzatzu zure erakusle gizartean. Bedeinka itzatzu bai zure eta gure elkarteak. Hala eskatzen ditzugu, Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, Vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exulex Filieme, a te suspiramus, gementes et flentes, in a lacrimarum vale. Ella errò, advocata nostra, in los tuos misericordes oculos, ad nos converte. En Jesús benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Otoiz gure alde
Jainkoaren amadore horre. Jesu Kristoren aginduak irabazi ditzagu. Maria bitarteko, jaunaren grazia lagundakigula beti. Amen.